edukitzea, baita beste jokalari bat e, irabazi. Eta orduan jokatu dezaket eta beste jokalariaren kontra egongo gara. E, eta 6.000 puntu daukagu. E, bueno, jokatuko du. Oso erreza da ulertzea. Vale. Bueno, moving down. Latvia. Txapela polita. Bueno, non gaude. Hori. England. Londres. Ah, ez England. Non gaude, non gaude. Ta, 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 ta. Ez I. Slovakia edo Slovenia. Bueno, Ljubljana agian. Bueno, bai. Eta orduan, bi punto irabazi dut oso gutxi. Baina ondo. Dubrava Center. Asher. Agerre. Ez da Hungaria. Kroazia da. Kroazia, Hrvatska. Kroazia da. Bueno, abat, airu eta alau. Agian hori Zagreb, Pentago. Zurazki, bai. Agian, bai, bueno, bestea. Hiru puntu. Beste Europako leku bat. Espainia da. Argentina da Fabria. Ez Italia da. Circunstancione, ta, ta, ta. Agian hemen. Torre del Lago. Teatro Puccini, ta, ta, ta. Bueno, ez dakit. Gilian Italiako iparraldean. Bai. Ez Pisa. Bueno, hirurehun berrogeita hamabi puntu galdu dut. Eta orain zer agian Zelanda berria da euskeraz. Karro hori nire ustez ez bat egingo du. Edo Dunedin. Vale, bai. Edo Wellington. Agian. Ez dakit. Ez nago ziur, baina zaituko naiz. Bueno, Wellington izan
ustez kenian gaude. Jarriko dute kapitala, hiriburua da, Nairobi. Ba, bueno, ez dakit zer gertatu den, bera Kolombia jarri du. Bueno, osunto, erabazi dut. Eta hori, ez dakit, prometitu Silver. Eta, bueno, puntuak irabazten ditugunean, ba, maia igotzen gara. Espainiako jokalari bat. Zer da hori? Bandera arraroa. Gaude, gaude. Ustez, India. Baina, nago ziur. Agian, Sri Lanka dirudi baina. Hemen, Bank. Keep growing. Está UK. Bristol. Skip. Bai, Sri Lanka da, Colombo. Bai, oso ondo. Colombo. To asko irabazi ditut. Eta hori, ikusten duzue. Hori, reko metarik famatuena. Ze Google kotxean, kotxeetan, batzutan, zerbait, hiri bat, edo leku bat aurkitzea.
Est. Reinser. Hábito. Otro interés querido. Viento. Eskunsauri. Tailandian. Orkitsenda. Paña. Lausender. Eta. Pa. Orain. Lausen gaude. Kotxeak. Matrikula. Horria. Daukatelako. Eta, bueno, bandera hemen dagoelako. Eta kotxeak eskuineko bidean ibiltzen direlako. Baina ze herritan gaude. Ez dakit. Ez nago ziur. Eta ez dakit. Ez eraz badaukat, hiriburua jarriko dut, baina nahiago dut kartela edo zerbait aurkitu. Agian hemen bai, hemen jartzen du. Bueno, jarri izan da bientian, hori ikusi dut. Eta, bueno, saiatzeko hemen bueno, besterik bat. Baina berak ere bientian aurkitu du. Orain zer uste dut Ipar Amerika, baina gero batzutan ezaia da Kanada edo Estatu Batuak desberdintzea. Baina orain uste dut, bueno, ez dakit, badago gauza batzu. Badaude, orain ez. Hori adibidez, hori maximum kanadian dago. Ze maximum ingelesez, maximum da eta frantzesez ere. Eta Kanada biletuna denez Quebec eta beste kanadiako lekuetan ingelesez hitz egiten dutenez jartzen dute maximum. Eta Estatu Batuetan speed limit jartzen dute.
D'accord. Tagian. Bueno, again, nire azkena da, azkena izango da gaurtik. Bitu, zineko antzokia. Opera, ez antzokia, ez da. Eta agian hemen
소파로만 가리고 mañana hay escuela. Bueno, vamos to Ori Santa Quera. Bueno, nunca Baharico de Tel Aviv. Donde tenía, bueno, Cori. Ya va. Bye. Te caray tú. Que me encarece tu cerveza. Eso es. Si tú. Wellington. Bueno, Zelanda. Perrico. Eh, Pat. Wilpedia. Sayada. Bueno, Makian. Kelbern. Kelbern. Justamente. Makian. Taekwondo. Con Kokara. Ah, Australia.